Normalean, bakizue, bai elkarteok, bai erakundeok, eta orokorrean gizarteak, era berezian gogoratzen dauzela gertakariak data urte hurrena borobilagoa danean. Eta aurten, oso borobila da, bakizunez, 75 urte betetzen direlako, gure bombardeoarena, eta oso gaur egungo ikuspegitik begiratuta, emoten dago, antxineko kontu bat dala, eta lehundu egin dala orduko garaiko mina eta sumina, eta baina gutariko bakotxak atzenatza biratzen badau, eta gurasoak, edo jitia mamak, edo osaba isekuek, edo kontuen hartun da, nik uste dut oso erreza dala orduko garaiko desastrea eta orduko drama beroi bizizetea, norberaren korputzean. Beraz, ez dugu edonola ekarri gure, ondala 75 urte pasasana, ez bada oso errespetu handiz begiratuta, eta garai horretan bizi izandakoaren zati bat bizi izaten baitu gaur egun. Martxoaren 14an hasiko dira ekitaldiak. Martxoaren 21an ja bombardeoaren egunean bertan biktimei omenaldia ekingo dugu urtero lez kanposantuan, udalaren ekimen ofiziala edo nahi baduzu izango litzeke. Aldi berean, umeentzako inpuin kontaketa udal bibliotekan, gai honi begira, baita be. Eta arratsaldeko 8:00etan oroimen ekitaldia, ekitaldi zibila, deritzona edukiko dugu urtero lez. Berbaro krisetik eta gero elkartea hasi ziren egun hau gogoratzen urtero. 11 urte igaro dira ja, lehen aldiz, Ondarmariko kalean, Ondarmariko Ilizperen bazar batean, antolatu gendula lehenengo ekitaldia. Gero etorzen, hor jarri zen plaka eta bar. Gidea elkartearen aldetik, 75. urte horren hori, 1991 bino aurretik, pare bat ekitaldi antolatuko ditu, bata Santasonako Elizan, bera ganera luza berezia da, toki berezia da, zan berra dago, durangon apurtu zen Elizatariko bat bere izen zala. Bombatariko batzuk bertan jauzi ziren, eta dena puskautak ditu zen, nesta hor, ez nago den, dozena bat inguru monja inzirenak ez ziren Elizan, baizik eta atzeko hortuen, zegoen etxabola baten, eskutatu ziren, eta zoritxarrez bomba bat, bertan txaboli jobanetan hilbazen monjak eta horien krizeta bat. Espazio horretan, espazio historiko horretan, eta tragedia honekin hain lotura dekon espazio horretan, martzoren 30-tik 31-ara, zelan goitiak prestatutako M31 inmemorian montaia izango da. Zendun bezala, martzoren 27an, agosteleko 7etan, Santosonako Elizan, Eliza izen zantoki horretan, baita ere aurkeztuko dugu dokumentala, konkretoki Pablo Baidendeak prestatu dauen dokumentala, duoko bombardaketari buruz. Ile behatzen dola 2007an, Jesus Maria Arrabarrenak, Durumon letxero gaitik ezagunde, prestatu zuen gileak eskatuta dokumental bat, duoko bombardeari buruz, eta gertakizun batzu dira eta dokumental hori aportu izan. Esan da,